No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Orintza! Arratsaldeon! Kaixo! Kaixo, zer moduz? Listo, ja. Jarriko don mobila leku fijo baten, eta banago, Ya está. Ni bitartean jarriko nire outfita, eske txano berezi badaukat. Bai, atalaren izena kamikazeak da, ze gero botako dizkizutola galdera kamikaze batzuk, holan azkar, eta dakat txano hau. Lehenengo mundu gerrako abiadorearen itxura daukazu. Hori da. Gure arbasoei, nire berraitunan kasuan ezan abiadorea, baina bai gerra zibileko gudaria, orduan, ez dakit. Aitortza txiki bat. Badakizu Sobiet Batasunean egin zutela emakume abiadoreen, ez dakit zelan esaten da, nola, hori bat, ejerzituaren dibizio bat, aireko zorginak. Bai? Las brujas del aire badago bat, oso interesantea, bai. Txone, hau egokitukot, eske maja, esto del youtuber da. Onintza, prest? Gogotxu? Bai, zondo, oso ondo. Hasiko gara egunotan pilpilan dagoen gai batekin, dala Bizkaiko bertsolari txapelketa, nola ez? Nola ez? Nola ez eta nola bai. Iaz urten egin, beraz nola ez, eta urten egingo dugu, beraz nola bai. Hor gaudegu, duela urte bete argi geneukan ez dela momentu egokia, eta orain, ez dakigu ziur momentu egokia den edo ez, baina erabaki dugu egingo dugula, eta aurrera goaz, txapelketarekin. Hori da, plazak, frontoiak eta barrekoak berrartu behar ditugulako, hori argi dago, eta batez ere bertsolaritza. Berez, txapelketa urriaren 3an hasi zan, Durangon, eta abenduaren 18an Miribillako Bilbaoarenan finala bera ospatuko da. Azken txapela zuria da, eta ez edozein txapela, gainera. Zu izan baitzinen Bizkaiko bertsolarietatik lehendabiziko emakume txapelduna. 2018ko Bizkaiko bertsolari txapelketaren txapelduna, Onintza Enbeita Maguregi! Zuretzat, ze suposatu zuen Bizkaiko lehenengo emakumea izateak? Ez da oso galdera berria, porque askotan egingo zizuten, baina, nire du jakin. Niretzat nin beti izaten gauza berdina, eta momentuan ez nintzen oso konstiente. Momentuan burutik pasatu zitzaizkidan gauza asko, baina zitzaidan burutik pasatu lehenengo emakumea nahi zau irabazten. Bai pentsatu nuela momentu baten makila hartu nuenean, esan nuen, hegemonia gure eskuetan dago, simbolikoki bada ere, hori bai pentsatu nuen. Baina bestela ez, gero ja azten zara pentsatzen hortik aurrera, eta hor badaude reflexio desberdinak. Alde batetik egia da, gure zaigu gustatzen emakume bertsolariak kolektiboan sartzea, ze gizon bertsolarien kolektiboa ez da existitzen, edo gizon futbolari emakume futbolariak, emakume bertsolariak, emakume ez dakiz errez deno gara bertsolariak eta bakoitza definitzen da, gizon emakume edo berak nahi duen lekuan. Orduan, berez etiketa hori ez gustatzen, baina egia da bide bat egin dugula, eta Azuzarenean lehenengo emakumea Bizkaiko txapela irabazten duenean bide horri aitortza egin behar zaiola. Bide horri, 1996an Euskal Herriko txapelketan lehenengo aldiz, Kristina Mardarazek izena eman zuenean, espalitzaio izena ematea okurritu eta lehenengo emakumeak parte hartu izan baldu txapelketa horren 89an, edo 1993an, nik uste dut gure bidea 3 edo 6 urte atzerago etorriko litzatekela gaur egun, ez? Nik uste dut kolektibo hori ere, nolabait txapela gurea dela esatea edo, izan zela rekonozimendu bat bidea egin zuten egin. Eta zen izan zen egun horietan jasozten nuen feedbacka? Zure inguruan? Batez ere maitasun asko, ez? Ez dakite, jende askoren aldetik, lagun asko, 20 urtetan txapelkeretan nirekin ibili den jende askoren ilusioa, ez dakit. Sentitu nuen holan txapelketarea justorik ez dago. Gureak ere ez dira, eta kirolean ere ez beti dago injustizia txikiren bat. Orduan, nik jaso nuen feedbacka izan zen, gehiengo bat, jendea pozik zegoela nik irabazi nuelako. Eta hori bizitzea oso polita da, ez? Zure
lorpen horrekin, entzuleak posten direla ikustea, baina ez bakarrik zure hurbileko entzuleak, ikusten duzu posten dela jende askotan mezuak iristen zaizkizu, eta jendeak kalean gelditzen zaizu, eta oso detaile txiki politak, eta egunero gabon horiek oso bereziak izan ziren bai. Jo, ez ondo. Zure zenbagarren finala izan zen, honintza? 7. uste dut, 6, 8, 10, 12, 14, 7. finala bai. 7. Vale. Hands waving, scabby knees up. Feminismoa eta bertsolaritza pixkate uztartzearen, Lisipe Bildumako 5. aleak, hau da, Usue Alberdiren kontrako estarritik saiakerak, emakume bertsolari askoren erraiak eta bizipenak argitara ekarri zuen, zureak barne. Hautsak arrotu, seguro, arrotu egin zirela, baina zerbait mugitu zuen horrek? Neurri baten jende askori maskara erori zitzaion, ez? Eta ez dut esaten hau bertsolaritzan bakarrik orokorrean. Jende asko isilik gelditu zen, eta azkenean isiltasun horrek ere erakusten du jendean ondagoen, ezta? Eta zer ez duen ikusi nahi. Nik pisu bat kendu nuen ganetik, pertsonalki eta emozionalki, ez? Gauza asko kontatzerakoan. Bestalde, ez dakit inoiz eskertuko diogun Usue Alberdiri behar beste egin zuen alegina, ze azkenean Usue Alberdi gure bizipenak kokatu zituen eztabaida politiko teorikoan, oso maila eztabaidatzeko oso maila zail batean, edo rebatitzeko oso maila zail batean. Zeberak esan zuen, hemen badaude 21 mekanismo zapalkuntzarako erabiltzen direnak, egunerokotasunean askotan detektatzen ez ditugunak, eta nik baditut adibide konkretu batzuk zapalkuntza hauek bizi dituzten emakumeenak. Ez orduan, batzuentzako batean izan zen ostras, kritikatu duguna, ez dakit, bizipenak edo sentimental batzuk ere histerika batzuk direla, ez du bali, badago eztabaida politikoa. Eta, hor kriston alegina egin zuen. Eta gero, nik beti harritzen hau isiltasunak, ez? Azkenean isiltasuna asko ere gogorragoa da batzutan. Eta, bertso munduan jende asko isilik geratu zen, eta hori kudeatzeko gogorra izan zen, ez? Guk badakigu, nik pertsonalki badakit, seguru nago, gizonezko bertsolari askok, eta bertsoaren inguran mugitzen den gizon askok, honetaz hitz egin duela bere korriloan, ez? Bere anaidian. Eta, ez dira gai izan guri ezer esateko. Orduan, pena hori edo min hori ere hor dago. Hiltasuna ere bada neurri baten, liburu horri garrantziak entzeko modu bat, ez? Ezin baduzu rebatitu, ningunea lo izango litzateke gaztelania. Ze kendu jozu alduzun garrantzi guztia, eta ezen gelituko da, eta nik uste dut, konstienteki edo inkonstienteki horrelako zerbait egin dutela liburuarekin. Eta ostera mugarri berriak egon direla esango zenuke? Nik uste bertsolaritzan, kontrako estarritikek jarri du mugarri bat, eta kontrako estarritikek neurri baten, nik esaten du, nik 42 urte ditut. Eta, bertsolaritzan nire adin inguruko jende asko dago, eta gazteagoak orduan, guk ez badugu benetan bizi izan duguna kontatzen trampa egiten ari gara belaunaldi berriei, ez? Orduan, mugarri banda guk esatea, bertsolaritza ez da gizartea baino matxistagoa, baina ez doa gizartea baino 1000 kilometro aurrerago jendeak uste duen moduan. Eta bestalde, guk harri hori korrutzi genuenean, nik uste dut neska gazte askok mugarri hori baliatu dutela zentzurik onenean lotzagabeagoak izateko. Nik ikusten ditudanean gaur egun 22 dituzten neskak bertzotan, emozionantia iruditzen zait, daukaten desparpajoa edo homosexualitatea onartzeko daukaten, ez dakit, ahalduntzea eta beste gauza asko esateko, eta nik entzuten ditudanean 22 urteko neskak, gure korriloetan, zemen korriloak denok egiten ditugu, esaten dutenean, azken niri ez interesatzen X gizonek kantatzen duena gizona belako eta azkenean beti gauza berdinak esaten dituztelako, guk 20 urterekin ez genukan hori inon aitortzeko ausardiarik, ez? Orduan, niretzako mugarriak hor daude, eta belaunaldi berriak prometen. Hanik beti esaten dut, 42 urterekin, nire buruan inoiz planteatu dut zenbat urte arte ibiliko naiz plazan, baina nordatorren atzetik eta esaten dut ezke barkatu, baina festa orain hasi da, ni ez noa etxera. Adina aipatu duzula eta belaunaldi berriak aipatu dituzula, orain dela gutxi ere parte hartu zenun senyorak lehenengo sariketan. Gonbidatu bezala. Bai, horrezko gonbidatu Amaia Agirre eta biok, eta oso egun berezia izan zen final hori. Eta, batez ere ikustea antolatu dutela, oso egun polita guretzat, berezia, eta desde luego horrezko gonbidatuak izan ginen gu, baina uste dut horreak gure dela denbora guztian. Oso senyora zea?
beti aldarrikatu dut senyora izatearena, ez azkenean, klaro, senyorita zara eskontzen zaren erarte, zara andereño, eta eskontzen batekin orduan egiten zara andere. Ni inork ez nago ezer egingo bizitzan, ez nik eraikiko dut nire burua. Orduan niri senyorak gustatzen zaizkit, baina senyorak niretzako dira emakume dotoreak eta normalean enpoderatuta dauden emakumeak eta jendeak esaten duenaren ardura handirik ez daukaten emakumeak. Eta, bueno, ni saiatzen naiz hori izaten, edo nahi nuke hori izan. Laster final aurrekoak hasiko dira, zu lehenengoan egongo zara, Etxebarrikoan. Bai. Zelan bizitzen ari zara orokorrean txapelketa hau? Bueno, badaukat presioa, ez? Presio soziala, jendearentzako ni naiz indarrean dagoen txapelduna, eta hori esaten diate denbora guztian, ez? Defendatu beharko duzu txapela, defendatu beharko duzu txapela. Eta gero nik nire buruari esaten diat, bueno, daukadan inork ez dut kenduko, nik hori poltzoan eraman dezaket, eta saioa amaitzen denean, naiz eta gaizki egin, nik daukadan txapela berriro jantzi dezaket inongo arazorik gabe. Eta bestalde, irabazi dut behin, eta urten gertatzen dela, etxera lasai etortzen saiatuko naiz. Nik uste dut pertsonalki txapelketa hau bizitzen ari naiz, beste pauso bat eman behar dugu emakumeok. Bizkaian egin ditugu 3 final parekide, komila askorekin, ze proportzio, zenbat neskak parte hartzen dugun kontutan hartuta, argi dago maila hobea ematen dugula, ze finalean 4 eta 4 egon izan gara, ez? Orduan benetan lehiara bakarrik mugatzen bagara, askok erabiltzen dituzten argumentuekin, askoz ere emakume gutxiago gaude, eta askoz ere beraz, proportzioan gehiago iristen gara finalera, baina, bueno, egin ditugu 3 final parekide, 4 emakume, 4 gizonezko. Ja izan dugu emakumezko txapeldun bat. Nik uste dut, aurten buruz-burukoa emakumebik jokatu behar dutela. Eta horietako bat ni banaiz, Zoragarri. Eta ez banaiz, nik ospatu egingo dut. Eta ja, finala aipatu dugula, zelan zaude finalera begira? Zure 8. finala izango ote da? Zure grina hori da? Bai, nire grina da semifinala bintzat pasatzea. Gero ez badut pasatzen, ez da ezer gertatuko. Baina momentu honetan nire asmoa eta nire buruari esaten diodana da pasatu egin behar dudala. Semifinala gainditu behar dudala, bai da bai. Eta txapela janzterena nola doa? Erritua nolakoa da? Urrengoari pasa beharko zenioke? Ez, txapela txapel berria da. Nire txapela, nire etxeko hemen kajoi batean dago eta hor gelditzen da. Eta makila ere bai. Orduan urrengo berriak ematen zaizkio. Nire zaria inork ez ditkentzen. Nirea, hemen ez dago komunismorik. Vale, ez dago komunismorik, oso ona. Etorkizuna begira, Zeran irudikatzen zu pertsolaritza 20 urte barru. Badakit denbora pila badala, Bai. Baina ez dakit. Ez da inbeste, 20 urte barru gu oraindik bizirik, ez da inbeste denbora. 20 urte da gutxi gara belaunaldi bat. Usten dut, 20 urte barru bertsolaritza asko ere anitzagoa. Emakumeok bide bat egiten ari gara, beraz oraindik 20 urte barru espero dut gure helburuak lortuta izatea, baina litekeena da hor egotea gu oraindik. Ze, gauzek beti ez dute berez aurrera egiten, gauza borrokatu egin behar dira. Eta gero espero dut bertsolaritza anitzagoa. Anitzagoa esan nahi dut, gaur egun euskal gizartean dagoen aniztasun hori erreflejatuko da bertsolaritzan. Eta, pentsatzen dut beste gorputz batzuk eta beste izateko modu batzuk bertzotan ikustera ohitut egongo garela 20 urte barru, edo ohitzen egongo garela 20 urte barru. Zelako hilea ditudan, madre mia. Maravillosa. Zara maravillosa. Azken urteotan ere, eta politika instituzionala aparte, komunikabideetan ere kolaboratzen ikusi zaitugu. Gustora egiten duzun lana da? Batzutan bai, beste batzutan ez. Nik kazetaritza ikasi nuen, orduan kolaborazio lan batzuk gustora egiten ditut, eta oso ondo pasatu izan dut, eta beste batzuk egin ditut, lana direlako, eta nire solataren parte izan direlako. Gustatzen zait telebistan, ez dakit lelokeriak egitea, edo ez dakit nola dituko zaion. Baina egia da, mai inguruetan eta beti oso dara ondo pasatu. Ondokoagatik? Ondokoagatik, eta konturatzen ari zelako, telebistan badagoela interes bat, jende batekin ondo gelditzeko, eta beste batzuekin gaizki gelditzak ez duela inporta ez. Eta, edozein diskurso da posible adierazpen askatasunaren izenean telebistan ematea, eta adierazpen askatasunak ez du edozein gauza justifikatzen, eta ni haserretzen naiz, eta ez daramat bat ere ondo, eta segun norekin, nahiago dut ez zegoen ez telebistan, ez zinan. Bueno, eta adierazpen askatasuna depende nola, ze polemika sortu da kamiseten kontuakin berriz ere, telebistan. Bai, kontua da, tristea da, baina gaur egun telebistan errazagoa da
diskurso homofobo bat defendatzea kanpetxanismoaren izenean, edo diskurso arrazista bat defendatzea ez dakitzeren izenean, errazagoa da adibidez, Euskal Herriko azkenengo 50 urtetako historiaren analizi hotz bat egitea, baina errazagoa da, jende gutxiagok erasoko zaitu zuzenean, eta telebistan bagarra egingo dizutea, ezke behitu hau ignorante, ama hau ez dakiz zer da, baina gauza batzuk justifikazioa dira. Orduan, nik ez dakit espektakuluaren izenean zer aguantatu behar dugun, baina badakit gauza batzuk aguantatzen ditugula, aguantatu behar ez genituzkenak, eta gero kamiseta potrosorri bat, independentzia jartzen duelako, ezin duzu telebistan atera. Baina, vamos a ver. Nork egiten dio munduari min gehiago? Euskal Herriaren independentzia eskatzen duen pertsona batek, edo beltz guztiak hiltzen nahi duen pertsona batek. Nork egiten dio munduari min gehiago? Nik uste dut ez daukagula oso, gure kriterioa oso argi izan gairen inguruan, eta gure konplejuek hor jarraitzen dutela. Eta, komunikabideak, telebistan zaude, prentxan, irratian, irukoan, komunikabidean irukoan zaude. Nik larun bat goizetan entzuten zaitut, Arantza Urreta Bizkaiarekin, marabillosoa da zuekin esnatzea. Esnatzea, o etxea garbitzea bintzat. Zatetan amarretan esnatzea da. Arantzarekin egiten dudan tarte hori oso gustora egiten dudan tarte bat da egia esan. Naiz eta larun bat goizak batzutan gogorrak diren, bezperan bertza afari bat izan duzunean, niretzat, Arantzarekin hor egotea, placer bat izatetik aparte, ohore bat ere bada, eta hori da egiten ditudan gauzetatik, asko gustatzen zaidan gauzetako bat. Dena den, Euskal Herrian zure iritzia publikoki ematea, batzutan gogorra da. Zer ginen kontrako dinamiken tankera, igual? Oso erraza da persona batzuen kontra batea, edo kristonak esatea, edo. Badaude persona batzuk ukiezinak direnak, esaten dutela, eta beste batzuk esaten duten edo zen gauza zalantzan jar daiteke, eta azkenean inoiz ez da ondo ordainduta egongo Euskal Herrian iritzi publikoa ematea, zezke imposible da. Eta hortan ere emakume izateak baldintzatuko du. Emakume izateak beti baldintzatzen du. Beti daukazu impostorearen sindromea. Beti pentsatzen duzu ez duzula meriturik, edo ez duzula merezi zauden lekuan egotea, edo zuk esango duzuna ez dela interesantea, orduan hori badakite eta hori aurpegiratzen dizute, ez? Nor zara zu hori esateko, nor zara zu hori egoteko. En fin. Waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake. Niretzat berezia da Gernikako azoka, ni baserritarra naiz, eta hemengo inguruko baserritarrentzat leku erreferentea delako. Berezia da Gernikako azoka gure amama hor egoten zelako astelenero. Eta berezia da simbolikoki, azkenean badakigulako, fascista Gernika garra zutenean, astelena zela ez. Eta bada nolabait herrixumearen simboloa, edo garaiko herrixumearen simboloa, eta nola fascistek errezuten, eta oraindik hor aktibitate soziala eta ekonomikoa egotea importantea da. Eta oraindik egotea lurrean sinesten dugun kamikaze batzuk, ondo dago. Bizigaren bizitza ere horren kontrakoa da. Ez daukagu alternatiba argirik nekazaritza intensiborako, ez daukagu alternatiba argirik lurraren lanketarako, eta azkenean jendeak eginez ikasten du, eta horrazokan jende interesantea elkartzen da. Primizian esaten dizuet Durangonko azokan liburu txiki bat aurkeztuko dudala. Zorrotz proiektu digital berri bat izango da, Zorrotz Igor Meltxorrek bultzatuta. Eta, liburu txiki bat argitaratzea eskaini zidan, izurritearen gaineko hausnarketa batzuekin, eta hori argitaratuko da Durangon. Eta bestela, berrian idazten dut egunero, eta txapelketan nabil buru belarri. Hori da, nire eguneroko bizitza goizean Labailura joan bulegora, hor egin gure eguneroko lanak, berriarako artikulu bat idatzi, eta gero, batokatzen dena bertsoak, edo beste kolaborazioaren bat, edo dena. Nahikoa da, bada. Banaiz edo lagunak, edo batzutan sofan egon, edo ez dakit, edo beste gauza bat. No time to waste my time, I'ma make 'em wait. Jolas hau dago oinarrituta beste batean, ezakit ezagutuko duzun. Norekin egin txortan, norekin ezkonduta, norakatu. Bai. Bale, ni moldatu dut. Pizkat zurera. Orduan, ni plantatuko dizudan segida da, nori buruzko bertsoa ingo zenuken, nor eramango zenuken hortura, baina ez bigarren zentzuakin, Ez, lanera. Exactamente. Eta noren buruan sartuko zinaken. Nik 3 pertsona aukeratu ditut, eta orduan lotura hori marko duzu, no? Zer? Lehenengoa da Andoni Hortuzar. Eta hau ez dut erabaki hortuan hitzagatik. Rosamari Maguregi. Nire ama. Zure ama. Eta Itziar Ituño.
Bueno, nik uste dut amari jarriko niokela bertso bat, ze inoiz ez diot bertsotan egin. Hortxe erronka, honintza. Bai. Itziarritu eramango nuke hortura, ze uste dut garai baten egiten zen moduan kantatuaz eta hitz eginez lan egiteko kriston laguna dela, eta nik sartu nahiko nuke Andoni Ortuzarren buruan. Nik jakin nahi dut, zerk eraman ez pertsona bat, Eusko Alderdi jeltzalekoa izatea. Eta sartuko nintzateke gustora Andoni Ortuzarren buruan. Eta ikusteko nuke berak Euskal Herria nola ikusten duen, eta egiten duten politika hori nun datorren. Nahiko nuke jakin. Hautaketa ona, eta oso ados. Bai, nik igual berdina aukeratuko nuke. Prest? Bai, Zein da gehien gustoko duzun soinua edo hotsa? musika orokorrean, musikarena. Zein da gehien gustoko duzun usaina? La banda. Zein da gehien gustoko duzun ehundura edo testura? Indabak eta igoten direnean... Ale artean sartzen. Edo bai, hori da. Pizka eta meli. Bai. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Txokolatea. Zein da gehien gustoko duzun instantanea irudia edo argazkia? Barreka agertzen ari zen argazkiak, neu agertzen ari zenak barreka. Usatzen zait ikustea eta berri ikustea, eta momentu gogoratzea. Zure krasen bat, aitortuko zenidake? Badakizu zer dan krasa, honintza? Bai, badakit zer den. Ai, eskerrak. Gaztetako maitasun platonikoak. Bai, Bi ostik. aipatuko dizkizut. Bi, josu. Bai, bi daude, bi kras izan ditute asko iraun didatenak bizitzan. Jose Angel Iribar eta Gari. Zure lan esparruan edo esparruetan ligatzea posible da? Posible da, batzuk egiten dute. Txaskarri horik? Ez. Kontatzeko modukorik ez. Zein izan da zure azken bidaia? Kataluniara, Gironara egindakoa, furgonetan, asko maite dudan pertsona batekin. Balduzu ez izenik? Honin deitzen didate etxean, edo txikia naizelako. Zertan zara superona? Nire ustez, ia ezertan. Baina nire ingurukoek esaten dutenez, beti behar duenari, behar duena esaten badakit. Hori oso gaitasun beharrezkoa eta potentea gainera. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Sukaldean. Sekreturen bat aitortzerik bai? Aitortzen badut ja ez da sekretua izango. Jo, Sekreturen bat, ohea ez dut egiten inoiz, eta hori, ez dut Horrekin, ohea. bai, horrekin nahikoa da. Ezkerra ala eskubia zara? Eskubia. Mendia, ondartza ala sofa? Aukera, ematen bari da sofa. eta mendia bizitzeko. Bai, nahiko mendian bizi naiz. Claro. A ber, musika ez badago mendian, non dago ba? Hori ba. Zure amets egingarriren bat? Inez Osinagarekin podcast bat. Enun espero, hau? Nik ere ez, baina berak idatzi dit esateko horrekin amets egiruela, eta uste dut ederra izan daitekela. Zein da, azken urtean gehien entzun duzun kanta eta zer iradokitzen dizun? Entzun dut asko, Xabier Amorizak Angelu Alderekin egin zuen disko bat, eta hor bertso batzuk egin zituen, da, Anbotorekin, Anbotoren harri zati bat, eta bihotza trukatzen dituela kontatzen du bertso horietan. Bueno, hurrengoa, pertsonalki zertan nahiko zenuke hobetu, sakondu edo garatu? Hobetu, sakondu eta garatu nahiko nuke nire denboraren antolaketa. Oso zaila da ez esatea, oso zaila. Eta naiz eta ikasten ari garen, batzutan hori konturatzen naiz, enbolatuak akumulatzen direla, eta, ez daukazula zuretzako denborarik, baina batzutan zuretzako denborarik ez izateak esan nahi du, zure ingurukoentzat edo inportazainzun jendearentzat ez daukazula denborarik. Gauza asko egiten dituzula inertziaz eta eginaren eginez, eta ondo egin nahi dituzun gauza asko egiteko ez daukazula denborarik. Orduan, hori nahiko nuke hobetu eta sakondu, ez esatearena, eta nire denbora nire arabera antolatzearen kontua. Horregatik gara antikapitalistak eta antidesarrollistak. Abiadura bizian bizi garelako. Ja, bale. Zuretzako eredua edo erreferentea den edo izan den pertsona edo kolektibo bat? Niretzat eredua, ez dakit izan da, edo referente izan da adibidez Maite Aristegi. Berarekin lan egiteko aukera izan nuen Madrileko kongresuan egon ginen denboran. Baina, batez ere, harritu ninduen gauzak egiteko eta usteko daukan gaitasunaz. Ematen duen iruditik, ematen du emakume, ez dakit, beti gotzu dagoen emakume bat, eta ez dakit jendeak daukan bere irudia ez da emakume indartzu batena, baina azkenean, ikusi nuenean, egunerokotasunean zenbat gauzari usteko gai den, esango nuke gaur egun, dela neurri baten nire referente, edo, jarraitzen dut da. Zer esango zenioke 5 urteko onintzari eta zer etorkizunekoari? 5 urteko onintzari esango nioke hartzeko gauzak lasai,
pentsatzen dituen gauza guztiak egiteko aukera izango duela, eta, bueno, beti ez duela horma buruarekin bota behar. Batzutan atzera egin behar dela, eta saihesbide bat aurkitu gauzak egiteko. Ez hainbeste energia gastatzeko, horma guztiak buruarekin bota egite. Eta etorkizunekoari izango nioke, naiz eta hormak buruarekin botatzen hasi zen, ikasi zuela batzutan saihesbideak hartzen eta harro egon behar duela lortu dituen gauzak lortzeaz. Gogoan duzu zuta biok elkarrekin bizitako momenturen bat? Bai, solstizioak ospatu izan ditugu elkarrekin. Gustora sentitu nahi zen eremu bat izan da. Oso ondo hartu nauzue, oso ondo onartu nauzue, eta oso eskertuta nago zuekin bizitako momentu horiengatik, eta eskertuta. Ze ondo. Who's mixing, switching places every minute. Ja, bukatzen goaz. Aurreko konbidatua Ainara Aspi, izan zen, ezautzen duzu? Bai. Vale. Bueno, galdera bat utzi zizun, eta zuk urrengo gonbidatuari beste galdera bat utziko jozu, eta ez dakizun hortan. Nik botako dizut, Aspik botaz zizun galdera jakin gabe zuzinala. Eta galdera da, zer da lokartu aurretik buruan darabilkizuna, edo zein da lokartu aurreko pentsamendurik ohikoena edo rekurrentena? Hace un máster esto. Nik uste lokartu aurretik eguneko gauza politen errepaso bat egiten saiatzen naiz. Nire buruari esaten eta gaur zer gertatu da, zer merezik handu, eta zerkez. Eta gero nire buruari esaten diot, hau aspaldiko kontua da, ojala bihar beste egun bat badaukazu bizitzeko. Nire biografian gertatu diren gauza batzuk erakutsi didate, heriotza ez dela bakarrik zaharrei gertatzen zaian zerbait. Eta, bueno, jende asko galdu dut, edo jende importantea galdu dut, onaino iristen ikusien hauena. Orduan, gustatzen zain nire buruari esatea, eman bizitzari eskerrak, hemen zaudelako, eta horregaitik esaten dut ojala bihar, beste egun bat badaukat bizitzeko, ze orain gauza asko gelditzen naizkete egiteko. Bueno, eta hurrengoari, ze galdera utziko diozu? Berak, maite ez duen pertsona bat gonbidatu beharko balu afaltzera, gonbidatu behar duelako, ze menu aukeratuko lukeen. Bueno, berze erantzuten duen, gonbidatuak, ikusiko dugu. Badaukazu hemen ikustea, edo Amaika Telebistan. Bueno, Nintza, placer bat izan da. Vale, laster, ez dakit, igual urrengo ekinozioan gaude, ez dakit. A ber. Ikus dezagun. Bestela asmatuko dugu aitzak. Bueno, señora, musutxo bat. Ondo jarraitu. Agur. Oiztik egiten diat hots. Zelako hileak ditudan, madre mia. Maravillosa. Sabe maravillosa. Menaren berri dezagun hikikasetanika. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.